Euskal aktorea da. Bueno, izan nintzen behintzat. Hasi berriaken hasi zela, kriston pelotazo izan zen. Segurako trauma izan zen ere, arte baten edo astelen baten, lehen kapitula estrenatu zen, eta hurrengo gunen kaletikan jendeak begiratu egiten zintuen. Paseoan, eta jendea beira, eta hoi, eta beste. Eta pasanun, aste guztia txetik atera gabe. Eta orain voltatuko naiz proiektu berri batekin, de hecho, gaur egon gea Elkarreko estudiotan adunan, Victor Sánchezekin, eta justo gaur horrapatu nahi zute, musikaren mundu berri buelta ematen. Nik talde bat eukiko banu, jarriko honeke goragu eta gitarrak. Txirrindularien alde a la kontra. Ze polemiko. Kontra orokorrean. Guztiz, ez orokorrean ez. Konkretuki, txirrindularien kontra. Hau, bita piku da, naiz irratia. Datorrela pikutera, Mikel Antero. Tero, Mikel Antero. Arratsaldeon, ongi etorri. Osea, DJ Bu bezala zea, Bai, kixurrek falta zaizkit, baina hor numeren nabil. Formula bat genuen, eta ez dakite horri helduko diogun, hemendik aurrera ere. Heldu jozu goni. Bai, venga, formula berze iruditzen zaizun, Mikel. Hau, bita piku da, gu biok bi, eta pikua zu, Mikel Antero, ongi etorri. Tonta la pikua, oso ondo. Bai, gustatzen? Gustatzen, asko. Bai, oso, igual, redundantea. Zuri goza okerrago ikusi zizkizut, beraz, netzako perfecto dago. Bai, hori ere egia da. Igual egin degun onena izan da. Egin degun hasierarik onena. Bai, oain gontan, ez zaigu telebista itzali. Bai, oberagoaz. Gure plana da, ez jakintasunetik eta gauzak oso gaizki eginda, hortik zerotik edo inkluso minusetik hasi, eta hortik gora jutea da, helburua. Hori responsabilidad handia da. Igual nerekin nuel bajoi txiki bat ikuko ez dute. Ez uste, aurrekoa izan zen Mirari Martiarena. Oso nahi izan zen. Aurrekoa ondo ontzan, hombre, Iker Gurrutxaga baina asko zebeto. Hori egia da, baina listoia ere ez dago oso altu. Kontua da, lehenengo programari, eman geniola 8 bat. Zoran, 8 bada. Gero, Mirariren programa ingenun, eta kontua bat genian, hori zala 8 bat, beraz Ikerna behar da. Ikerri puntu bat kendu genion, gutxienez. Eta gaurkoa 8 edo gehiago izango denez, Mirariri ere. Mirari ere, pixatatzera. No zara beti 8 bat egitea eta beste ikentzea, ez da? Hori da helburua. Metodona. Hori da helburua. Edo gure burua konbentzitzea ondo egin degula. Bai. Eta hortik aurrea. Eta ez da besteik, hau bita piku da, gaurko pikua Mikel Antero, eta egiten dugun lehenengo gauza, zer, eta Wikipedia irakurtzea, Wikipedia daukarte, no? Noski, porque Ikerrek ez zakan Wikipediarik, zer zeukan Instagrameko zea irakurri genuen, ez? Hori da bere. Zala, eta zaizer, eta gauza oso xume bat. Mirarik nahiko kompleto zeukan, baina egia dare argazkian ateratzen zela idoiarekin, eta Mikel Anterok ez dauka argazkirik, baina oso Wikipedia betea ez genuk esango, ez? Ez demoran atzean gelditu da esango nuke. Nikenekin ez da neukanik Wikipedia. 2008tik ez da eguneratu. Orduan, zuk emango dizkiguzu datu berriak, berba da. Bai, animatzen dugu ere entzulea, Wikipedia aldatu egin behar da. Ama, gogoratu zaitez, Wikipedia aldatu. Nera Mari uzten badiot ez dakit okerrago izango da. Bai, porque igual gertatu ez diren gauzak eta sartuko ditu. Edo gertatu direnak. Igual okerrago izango da. Oiartzunen jaioa 1980ko maiatzaren 2 Euskal aktorea da. Bueno, hortik hasiko bea. Ez dakit zen izen ja, baina izan nintzen behintzat. Gaur egun ja aktore izatearen hori inokustu utzi dio dara. Izan nintzen. Nik jakin nahi dut, jendeak oraindikan ezagutzen zaitun. Kaletik. Gauza da, gero antzerkitan 5 urte pasan nituela egiten, eta telebistan erazten naizela beste gauzetan. Baina egia da, hasi berriakeko fase hori, asko gogoratzen dutela, baina ja adinduak gu bezala. Noski, hau ere esan behar dugu, Mikel Antero ezagutzen ez duena. Lentzat gutxi izango dira, baina hasi berriaken hasi zela aktore lanetan, edo aktore profesional lanetan, ezta? Eta, por lo que sea, kriston pelotazo izan zen. Eta mundu guztik ikusten zuen, eta mundu guztik ezagutzen zitun kaletik. Zer da hori oihartzungo gazte batentzat? Segurako trauma izan zen ere, zate, nik uste, zuri bakarriak kontatu dizuela noizian behin, baina, nik antzerki egiten nun Koldo Mitxelin institutuan, horretan, eta asko gustatzen zitzaidan antzestea,
Eta castinga egin nuen, nik uste egiteagatik, pixka bat, kuriosoa zen, aurreneko casting irekian Euskal Herrian, eta bueno, lagunak egin genituen bidean, eta nik uste izan zidala 2-3 aste frogak, ez? Eta ustut ez dakit, aste baten edo asteren baten, lehen kapitula estrenatu zen, eta hurrengo gunen kaletikan jendeak begiratu egiten zintuen. Aldaketa izan zen totala. Astelen batetik, aste arte batera. Horrelako zer bai. Eta goatzen ez nire barri joan, hemen ja Donostian bizi nintzen. Eta hemen Antibotikan Bentaberritik paseuan, eta jendea beira, eta nik zen, hostia, pasatzen da hemen. Eta pasanun, aste guztia txetik atera gabe. Egia da, gara jurtan Gaztel, Erden, Tximaluze bat zinela, horia. Ez que olako hileekin eta olako begiekin kaletikan jutea ere, igual horregatik zen, eta ez zen telebistagatik, orduan konturatu zinen. Egun batetik beste izan zainak. Bai, ez da hori. Ez telebista izango zen. Eta ze trauma hundia edo, aste hortan bai, gero oitu intzinean. Azkenean, nik uste pina egin genuela aktoren artean, gaina goen kaletik zetozen aktorek ja esperientzia bat zeukaten, eta guretzako oso lagungarri izan zen pixkat normaltasun hori eramatea. Osokatikan ere pixu bat utzizikuten, pixu franko bat utzizikuten hor grosen, eta oso laguntalde polita egin genuen. Gaur egun ere, harremana daukagu, WhatsApp talde bat daukagu, noizian behin gelditzen gea, eta oso laguna gea. Eta Dienez Banesekin, Julen Zanarekin, nire oso laguna da gaur egun. Gauza bat, esango dizut, aurten 25 urte bete behar ditu, igual Friendsek bezala egiten dezue, elkartu eta... Elkartu afari igual nire pertsonaia hilda dago, ez dakit, gidoilarientzako ideia bat jartzen dut. Bai. Hor kienezkien jokortan fitxa bat erori zen, Friendsen, baina, zuek askoze gehiago zinaten, ere? Ez da nabarituko, baten bat erortzen baldin bada. Zeizen zut, zure aktoreak, zure pertsonaia? Jokin nintzen, ni, bai. Bai. Berriak ginean, 4, ez 5, eta arraldetik antzeto zen, beste 5, aktore zar, edo klasiko, ja. Bai. Bueno, eta claro, hortik askotan gertatzen da igual telebistan ateratze detzanean edo zinean kartel handi baten agertzen detzanean, de repente jendeak esaten dula, ez dezu zer egiten. Azken aldian ez dezu zer egiten. Hori beti pasatzen da. Nik hori bilin nintzen kameran aurrian goinkalen, eta Martin Telesailan, eta gauza batzuk egin nituen, eta gero ja antzerkien ibili nintzen, musikalak egin nituen Golden Apple Kuartetekoekin, eta gero ja esan nuen, ni igual kameren atzean lasaiago nago. Eta realizadore bezala ibili nintzen baia semanitan, eta anitzelen, eta redaktore bezala ETV ere bai lanetan ibili nintzen, eta pixkat kameran atzean. Ez que badirudi egia da, ez zaudenean ja kamaran aurrian, jendeak pentsatzen, hau ja ez da aktorea, honek beste gauza bat egiten du, edo? Ez da bakarrik ez da aktorea, baizik eta... Ez da zer egiten. Desagertu egin da. Pelotazoa juzun. Eta hor bizi da, bere mansio... Baina ni hobeto edo lasaiago nengon kamaran atzean, eta realizadore bezala, adibidez, El Terraterako telesolbet egin nuen, baina semanitan ibili nintzen lanean, eta gozpilatu egin dituen, ni pixkat erosago. Eta antzerkian zer moduz? Nola eramaten zenuen, asteburuan, ja ez da asteguneko lana, asteburuan, herri, eta aurrantzerkia gainea egiten nuen? Bueno, bai, egia esan aurrentzako eskusa bezala zen, baina kapa asko zituen Golden Apple Kuartetekok egin zian ekoizleak, eta teknikoak beraiek ere bai, nik uste inoizik dituen jeferiko honenak, oso ondo tratatzen gintuzten, eta oso ondo ordaintzen gintuzten, eta zaintzen gintuzten, 4 musikal egin genituen elkarrekin, eta oso politizan zen. 4-5 urte oso politak egia zen. Eta gaina, musikarekin uztartuta, dala nere pasiba hori. Así que oso barkatu, baina hau bihurtzen ari da, entrevista serio bat. Bai, baina... Flipatzen ari, ez que ez zer esan. Programan noranta datu dugu, zer dago? Igual, pentsatzen genuen, gaurko izango zala, kaosik haundina, Mikel aspaldian nik ezagutzen degulako, eta lagunak, eta esaten genuen, gaur izango da, desaste izango da gaurkoa, eta formalena egiten ari gea. Pentsatzen ari naiz, benetan, galderak etxean prestatu dituzula. Ni flipatzen nahi naiz, zinak ezagututa, ez serio hartu den. Badakit ez dela prestatu, baina flipatzen nahi naiz. Ez que galdera bat neukan egiteko eta... Bota, baina azkena izan dadila, mesedez. Azkeneko galdera serioa izan dadila, mesedez. Oain esan dezula musikari lotuta, Wikipedian
gogoratu, Wikipedia aldatu egin behar da, aldatu daiteke. Goatzea nola Aznar hil egin zuten Twitterren, behin, Wikipedia aldatu egin zuten, eta Aznar hil egin zela esan zuten, vale, Aznarrak gehiago hil behar dira, esan Wikipedia aldatu egin behar da, eta Mikelena, evidentemente, horri sistrin bat, 2012an bukatzen da zure karrera. Perfecto, manean ondiru iten zait, Bai, ez da. Baina gauza bat falta da. Jarduerak, aktorea, ilustratzailea, komikigilea, eta punto. Musikaria ez du jartzen. Ez du jartzen, oso ondo ikusten zait. Ja, musikaria bazera. Gero, karo, musikalak egin ondoren, egon nintzen nire kabuz ere bain, sobre todo Donostian, musika jotza, gero korreos taldearekin jiran ibilin izan 5 urte, eta zu ere ibili zinen gurekin, gaina tekniko bezala, oso ondo pasa genuen zuk hobeto, egia esan. Asko ze hobeto, nik nuen hautsa zaindu behar. Hori da, askoten ez genuen gure tekniko orkitzen, hori bakarrik esan barra dago, baina oso ondo pasa genuen, sonoraman jo genuen, Radio 3en, oso leku txite elegantetan. Gero ja, aita izan nintzen, eta esan nuen, igual, astegurak etxan pasabar ditut. Eta musika utzi? Musika utzi nuen. Guztiz baztertu zenuen? Guztiz baztertu nuen, hamarkada oso batez, eta orain voltatuko naiz proiektu berri batekin, de hecho, gaur egon gea Elkarreko estudiotan adunan, Victor Sánchezekin, eta justo gaur horrapatu nahi zute, musikaren mundu herri buelta ematen. Ojo, Oso gustora. Ojo, diskoa, osea, ez uste, ez garbatzen nahi, etxean egiten dut, eta TikTokak egiten ditut. Ez, disko bat garbatu behar du, jende serioarekin. Bueno, es que TikTokeko jende serio mendokagu, osea, netzeko da influencer bat. Oso serio. Oso serio. Eta zeingo ezu look aldaketaren bat, edo zer petxatu ezu? Kresta behar, Bueno, okerreago ez da joango, eta saiatuko nahizu zer kapaintzen edo, ezakit, ikusiko dugu. Metxa batzuk, uste modan daudela gaur. Niretzako oso berrezkoa zan musikara bueltatzea, baina lagunekin. Eta ja 40 urtekin lagun asko, eta asko ez daude, baina onak bai. Eta, bueno, beraiei deitzen naiz, eta azkeneko urte hau, 2025 pasatako urte guzti hori, proiektu hau lantzen egon geha, eta oso gustora. Oso musiko potenteekin, eta nik uste oso proiektu politia. Bueno, gaur, gitarrari gabe torritzea, launik gabe, musikari gabe, orduan... Lagunak baditut, baina taldekideri gabe. Eta nik zarata egiten, baina abesten, ez? Pilo bat. Eta taldekiderik ez datzu ekarri gaur, baina agian beste egunen baten ekarriko dugu, ez? Gu botatze ez baldin magaitu uste, ekarriko dugu taldea. Nahiz dutanean, Ni hortxe bizitzen izan benta berri, torri naiteke gitarrarki momentu batean, eta zer kantatu. Bueno, entzule, bidali mezu bat, Instagramez edo. Euskarazko proiektua dela, eta mengo jendearekin, eta oso politia. Bueno, baingo deu. Izenek, badezue? Mikel Antero. Mira. Bai. Bueno, Bon Jovi dago, eta Mikel Antero. Bueno, da, Jon Bon Jovi, bai, lehenengo silabak enduta, baina bai, hor nun bait, ez? Tero Mikel Antero. Tero Mikel Antero nik jarriko nuke. Bai. Netza oso garrantzitsu zan, nire proiektua zala, nire kantak ziala, nire letrak ziala, eta nire izenarekin joan martzula. Imaginatzen ari naiz, brainstorminga, Osea, zeizen jarriko diogu proiektuari Mikel Antero? Eta Mikel Antero eta denak. Hori dena ja jarrita zegoen. Ez da dudarik. Nik talde bat eukiko banu, ez dakit kantatzen, ez dakit gitarra joten, baina nik jarriko honeko goragu eta gitarrak. Wow. Bueno, osea ikusten nondik antzatzen, zure humora nondik handi joan, osea, bueno, oso ondo. Bai, perfecto. Osea, single bat nahi bazu atera, nik izena emate dizut. Vale, perfecto. Klima badaukagu. Gitarrak. Ja, Durangoko azokan, presentatzen badugu diskoa, jarriko dugu klima hori. Bueno, edo kamisetak saldu bintzat, diskorik gabe. Ez, posible da, nik eraman ganuke horrelako kamiseta bat. Gora guta gitarrak, xemiel. Ez zaizki gustatzen izjokoak eta ez ditut ulertzen. Oso tontua naiz horretarako. Hau zorrexea zen, horregatik. Bai, eta harrapatu eta grazia egin dit, gainea. Bai, oso pozik gelditu naiz horrekin, eskerrik asko. Bueno, erreskartzea harren. Gauza bat esan berri zuen. Aurreko astean, ez dakit esan dugun, Mirari Martiaren etorri zan, oso txintxo portatu zan gurekin. Zortzi bat eman genion, baina... Geisten ari da, Hau ikusita, uste, zazpiter dizela. Eta behak utzi zigun gai bat, gaur honei buruz hitz egiteko. Eta gai honei heldu berko negeen genioke. Orduan, sobra irikikoet. Irratiko entzako. Bai, oso, no? Bueno, bai, ez da polita, baina gutxinez nabaritzen da. Mikel sobra irikitzen ari da, eta Mirari Martiarenak berari utziko diogu. Guk ez dakigun zeo zer idatzi zuen. A ver, mehezu. Eta gaurko gaia edo ez dakigu zer... Oso gai potentea eta oso polemiko Euskal Herrian, Bai.
Erantzun barat, edo esan behar dizuet. Ez dakigu zer den. Mesedez. Txirrindularien alde a la kontra. Mirari Martiarena. Wow. Iraola. Wow, ze polemikoa, tío. Polemikaren atzetik, eta... Kontra. Kontra orokorrean. Guztiz, ez orokorrean ez. Konkretuki, txirrindularien kontra. Ez dago ez da bai da. Txirrindulari profesionalen kontra? Denen kontra. Vale. Profesionalak Denak. Ez dago... Txirrindularen kontra. Ja, kontzeptuak berak atzera Bai, totalmente. Egia da Leonardo da Vinci esmatu zuela, edo mito bada? Bueno, giroskopio bat zaukan, helizekin zeukan helikoptero bat bezalako zeuzear, ez? Baina, bueno. Hortaz ere badakizu? Ez que ni oso fana naiz Da Vinci-rena. Bai? Bai. Eta bizikletaren kontra? Kontra, completamente. Berak zerikusirik izan, otezun ja naiz fana gehiago. Vale, orduan, artista eta obra separatu egiten dira, ez da? Correcto, hori. Vale, esan barun Maradona bezala, baino beak futbola buruz ez dakiz. Maradona futbolista batzan, Mikel. Horri buruz ez galditu mesedez. Vale, txirrindulariak, gauza da esaten zenuena profesionalak eta amaterrak, edo, lanera juteko bizikletara erabiltzen duten hoiek. Eta 3 urteko umeak. 3 urteko umeak, hoien kontra ere? Denen kontra. Wow. Totalmente. Zure seme alabek bizikleta izan dute edo daukate? Bai. Eta bizikleta zibiltzen dianean bere kontra. Bere kontra. Bai, gorrotu ditut. Erortzea nahi dezu. Bai, gaina ostikak ematen dizkiet pasatzen diren. Erortzen diren eta bizikletaren kontra, orokorrean. Oso, ondo. Monozikloak erdizka maite dituzu? Ez doblea. Gorrotu ditut. Orduan, hor formula arraroa da, Orduan trizikloko da dutenei, sin más. Ja, claro, hori da. Beuneko laro gehiago, bakarrik gorrotu ditut. Nekata rueda gehiago duki, ez? Orduan, kamioi gidaeriak lagunak dauzkatzu edo horrelako bat. Motorra baldin badoka? Orduan ez. Perfecto, arrozik ez. Ez dago aratzorik. Bizikletak motorra baldin badoka, orain elektrikoa dianak, orduan ja ez dakit zer esan. Nik elitzen ez pixka bat jakin gabe. Motorran inguruan, por cierto, baukagu galdera bat, eta gure teoria bada flipatu egin behar dela. Hau da, sortzaileen artean batez ere, flipatu egin behar da, zergatik, imaginatzen dezulako oraindikan ere existitzen ez den zerbait. Eta flipatu egin behar dezu hori sortu alizateko, ez? Eta flipatu egin behar dezu, zure kasuan, jotzen dezunean, zuk flipatu egin behar dezu publikoai kontagiatzeko. Orain, linea oso marra fin badao flipatzearen eta flipatu bat izatearen artean. Ez que marra da justu zuk esan dezuna. Zuk ez dezu flipatzen jendea flipatzeko. Zu flipatzen dezu, sentitzen dezulako. Flipatzen badezu, jendeak flipatzeko, orduan zea flipatu bat. Bebe, gure teoriak, kapa gehiago dauzka. Orduan, zuk flipatzen baldin badezu, pentsa, gitarra solo bat jotzen ari zea, zu bakarrik, eta hola, pentsatzen. Hori, ventiladore batekin egiten baldin badezu, hau da, jendeak zu hobeto ikusteko, orduan flipau batzea. Nik uste, ventiladoreak ez duela zerrikusirik, aktitudeak dauka zerrikusea. Ventiladorearekin edo gabe? Hori da, ventiladorea da, ez dakit no esango nizuke, elementu, gehitzen duen elementu bat. Hau da, zuregatik egiten baldin badezu, ventiladorea jarri, zu eroso gozautelako, flipatzen ari zea. Zu imaginatu egiten duzula zozer, benetan, genuinoki, eta norbaitek ventiladoren jartzen dizu. Orduan flipatu zea, ez, hori ez da zure gauza, ez? Eta zuk eskatzen baldin badezu? Orduan ja, hasi zaitezke flipatu bat izaten. Baina igual bero dakazu, igual kadizen zaude, 43 grado ditu ventiladore bat mesedez. Gure flipatutasun maila hori neurtzeko, gure gonbidatuen kotxeari buruz galtzen dugu. Ikerrek esan zuen kotxe oso estandar bat zeukela, enaiz gogoratu ere egiten zan. Kotxe gustatzen. Ez ezkizu gustatzen kotxeak? Ez bereziki. Utilidadeagatik bai, Tolosara azkarrago iristen zea kotxez oinez baino. Egia da hori. Baina kotxe, ez dakazu pasiorik kotxekiko. Nire kotxea marroia da. Ikerrek ez da ere, eta oso itxusia, bai. Eta mirarik esan zuen, Berlingo bat zaukela, hor joko bat egin zuten, guatzezea, bai? Osa, nik enuen narrapatu. Bai, alemanak usatzen zaizkigula. Berlingo. Bai, nik enuen narrapatu, benetan. Bueno, orduan, neko flipatutasun maila bajua dago orain arte. Mikel Antero, ze kotxe haukazu? A ber,
Nik nire esplikazioa daukat, bale? Barkamen askatzen hasiko naiz denago. Azteko txirriundularena broma zan, baina, bueno. Beste bat justifikatuko. A ber, nik daukat anai bat. Hasiko nire anaiaren perfila esplikatzen. Barkatu, anaiak aitxatxea du, Nik daukat anaia bat. Barkatu, anaia bat daukat. Programa hontan aitxatxea errespetatzen dugu. Eta ergatiboa ere, bai. Baita ere. Eskerrik asko. Kiken amunan riz, oso postik egon bantxe bertan. Gauza da, nire anaia dela ingenieria, robotikako ingenieria. Bere zerebroak edo bere burmuinak ez dugu gure bezala funtzionatzen. Excel bat da, edo, bueno... Excel bat da, totalmente, bai, Exceleko formula bat, excelentia. Eta, bueno, nik furgoneta bat daukan nire exarekin, erdizka, eta saltza erabaki genuen, gaina oso furgoneta horietako, kamperizatuta, eta guzti hori. Irakaslena. Bai, hori da, bai, Pirino eta juten dian bastante pijoa nik esango nuke, Bastante pijoa zan. Eta indikan ez geha sartu irakasleekin programa hontan. Eta eskalatzaileekin ez dare. Eta irakasle eskalatzaile Pirino zalekin. Eta txirriendularia gaina. Bueno, eta gauza da, oso furgoneta handia zala irian ibiltzeko, eta ni ere naiz askotan mendira joaten, edo kanpina joaten, eta esan, salduko dugu, eta gero bakoitzak egin dezake bere partekin nahi duna. Eta orduan nire nahi galtu nion, inozentiki izan nion, izo zer osi barko nuke. Eta berak esan zian, bueno, male horrek amagaz esa pregunta. Ireki zuen bere ordenagailua, eta hasi zan tekleatzen, eta zenbakiak kontatzen. Eta orduan bera iritsi zan, gaina eske, bera iristen danean, konklusio batera, ezin zaio inondik inora ere... Bai, formulak zuzenak dira. Hori da, eta matematikoki, orduan. Erantzuna zuzena da. Berak erantzen, elektriko erosi behar nuela, Iberdrolako plan aldatu, gau ezkargatu, eta ez dakizen bat kilometrora, furgonetarekin, ez dakizen bat euro kostatzen bazian, hornekin askoz ere gutxiago zala, eta, ahorratzea zala hori erostea. Eta, karo, nik ezin nion esan, kotxe normal bainuela marroia eta itxusia. Erantzun zuzena zelako. Claro, eta zuzena zan, berarekin pasatzea, aste bete, astigarraga lasarte eta oi hartzungo konzesionario guztia behiratzen, estadistikak ateratzen, eta zenbaki guztiak konparatzen. Eta hori egin genuen. Eta kotxele, azkeneko... Nik nahi hauek gehiago gastatu, eta nire denborarik ez gastatu hortan. Eta naia ez aguantatu, ez da? Bueno, izan nire naiarekin denbora gutxi pasatu hoi izan dut, eta ilusio asko egin zian berarekin, arratxadori pasatzen. Berari ilusio gehiago itzion. Bueno, imaginatu. Baina gauza da berak zantziala, kotxea berosi behar dezu. Presionan dago, eta... Bueno, total, ze kotxe daukazu. Nik beste bat erosin nuen. Hori bai, elektrikoa, baina aukera emantziaten aukera bat, bigarren eskuko BMW elektriko bat erosteko, eta nahiak esan zian, eta zergatik erostu BMW-a, eta ez Kia hau. Eta esan nio, porque mola. Eta orduan nera nahiari hori ez ulertzen hori, eta azkenean hori erostu nuen. BMW i3 elektriko. Bai, alderdi humano hori igual eskapatu dut zitzaion, ez? Hain gizakiaren funtsa hori ez du harrapatu, izan liteke, eta baina zuk bai, baina oso tipo bajoa da, BMW elektriko bat. Hoi ez dakit nun kokatu, flipautasunean, ze alde batetik BMW bada, eta hori bai flipatu. Totalmente, hori azertatu behar da. Baina elektrikoa, eta elektrikoak flipautasuna jeitxe egiten du pilo. Asko. Zezin dezu brum, brum, brum egin semaforo baten. Galdera batzuk ditut. Mamu bat dezela egiten du. Edo turmisak bezala, ez? Ez hainbeste, ez hainbeste. Turmisak baina pixkat gotxeago. Entre el turmis y el fantasma, hor David. Oso, no. Claro, flipautasuna hor nun gelditzen da, Mikel. Nik jakina ikoruke ze koloretakoa dan. Bai, horrek ere laguntzen du. Bale, da urdine marino bezala eta beltza. Bueno, iluna... Bastante elegantea. Txuria esango bazenu... Ez oso elegantea da. Txuria, morea, roxa. Gorria eta horrelako koloreak ez dira. Eta volantean pelutxearekin, eta bidado, zintzilik, eta hola. Ez da, horrelakorik ez abazo. Vale. Eta zurik pintatuta lateraletan ez da ere. Ez. Oaindik ez. Ez dakit berrogei garren amarkadako Cristianora mango deten, baina oingoaz ez. Vale. Esango nuke berrogei badituzula, ez da? Berroita bost. Baina, bueno, a ber, Crisia iritxeeteke... Berroita behatzi garrenean. Igual ja sartuta no, baina ez konturatzen, ez dakit. Bueno, kotxea pista bada, Zuk uste? Bai. Igual... Baina nik uste pista izango nitzakela, kotxe hondi erosiko banu, motor hondi batekin, eta gasolina asko gastatzen den horietakoa, ez? Ez dakit. Horrekin ere zorion txu izango zinake? Ez ketzet gustatzen asko konduzitzen eri ere, ez? Gustatzen zait lekutara iristea. Baina kotxe marroi bat eta kitxo. Ja, baina, nire nahiak esantzian hori zara erosi bar nuela, eta arrazoia zeuzkan, zenbakiak ez dut engainatzen. Erantzun zuzena zen, punto. Hori da.
Eta ya está, bueno, flipautasunarena, nik 6 baten, 10-tik 6, igual. Baina nik uste gaina flipautasunarena, bakoitzaren arabera, gure epokak ditugula, eta nik 20 urte nituenan bastante flipatuan nintzen, eta gero ja... Kotxerik gabe, eta gero ja gauzak galtzen zoaz, eta flipatasun hori uste, ez? Adinarekin joten da. Bizitzak usten zaitu... Zefina dira batzutan, Zergatik esaten Aurrokoan esaten nuen, cool eta kutrenen artean, ez? Bai. Osea, batzutan zera oso cool, baina pasatzen mazaia kutre zera. Eta dakazu hor kultre momento bat... Eta gainera, depende nork begiratzen dizun. Hori subjetiboa dalako beti. Gabon zarretan nahi ez nire hilobekin egon nintzen, eta, vamos, ni beti uste ni, bueno, hondik aztea, nahitzela uste dut. Baina beraien begitara, osea, nao, super, que cringe, chaval, tío, esaten dezuna, eta nik, bueno, yo pensaba que molaba, ez. Eta ez. Bueno, cringe, pentsatezu dala gizon berde hori, eta ez beste gauza bat. Beste gauza bat. Claro, es que nik, aurreko nire pentsatzen, esaten, gazteentzako, nire hilobekiko naiz señor bat, oso zarra. Baina, claro, nire gurasoentzat, ez, osea, un memoko bat, bueno, bai, kanapilo bat kanata, baina un memoko bat, eta, osea, noiz izango gea señor bat, hola gizon bat, eta gure burua gizon deitu. Zuk nahi dezunean. Azken finean, bakoitza beratzen dizu eraz berdinetara, beraz? Nik oraindik ez dut nahi. Jarrera kontua da. Nik aguantatuko dut, orduan, bostakit nire burua nola... Palmera alkandoro aldaukazu inaki. Ja, hori bai. Orduan, ez dakit. Eta bizartxuria. Empate. Bueno, empate, igual potentziatu egiten. Alkandora esaten zenun... Berak negatibora ikusten du. Bai, zahar bezala esan dezu. Bai, jubilatuaren zehortan. Baina gainera, bastante flipantea da hori. Bai, baina flipatuarena edo... Flipatuarena nik uste. Bai, baina palmerita oso txikiak dira. Ja, hori egia da. Igual flipatutasuna hori galtzen du. Flipau diskretu bat? Beltza da, bai. Flipau elegante esango nuke. Bai, venga, ba. Flipau casual. Onartuko nuke. Ez? Bai. Bueno, gauza que jo dauzkagu galdetzeko... Nik aldera zein nahi diot, Mikeli. Bota. Bakizu zein dan Mikel Urdangarin eta zein... Bestea. Jauna. Bai. Zein da zein? Bai. Futbolaz galdetzen badiazu, ez dakit zein den pelota eta zein den inor, baina musikari buruz, bai. Badakit, baina guk, deitzen digu Elorrita Urdangarin efektua zeren, ez dakigu zein dan zein. Badaude argazki batzuk non esatez zein da. Pentsatu emar dezu. Nik ez. Zuk ez dezu pentsatu behar? Ez. Gain ezken ni oso Urdangari tarra izan naiz, eta oso enote Elorrita tarra ere banaiz. Vibratuaren zein da? Biek daukate vibratoa, baina Urdangarinek motzagoa dauka, eta pixka bat, agudagoa ero. Ondo ezagutzen ditu, Nik uste baiet. Guretzako, guk daukagu arazo bat, eta da, nik adibidez daukat after eta beforekin, ez dakit dela jende asko dauka, hori normala da. Empty eta full, nik ere pentsatu behar dut askota. Empty eta full, bai, bueno, full nere lagun batek gainazuk ezagutzen denzu, ez zitu bereizten gaina, naiz, argazkia ondoan jarri, eta kanta jarrita, Sting eta Phil Collins. Eta ez daukate zerrikusirik. Ez? Baina estilua, igual, Ez, baina ez ditu bereizten inondik inoa. Bonnie Tyler eta Rod Stewart ahotxagatik, neri kostatu egiten zait, eta hilagatik ere, bai. Ja, eske hilea berdina daukate. Oizan zuten bintzat. Bai. Nola, zein esan zu? Sting eta Phil Collins. Bai. Phil Collins da zure osaba eta Sting da zure neska lapurtzen dizuna. Bai. Ose, bi pertsona diferente. Ez ditu bereizen eta saiatu naiz, eta ez ditu bereizen. Phil Collins... Da daltonikoa, Phil Collinsen daltoniko da. Baina batak hilea dauka eta besteak ez. Bueno, ya bastante parejo da biltza, Bai. Aspaldi ez dela ikusi, baina... Estinek ez da kaile, hasi da pixkat klareatzen. Pixkat bai. Bai, beti itzan ditu vegetaren entradak, ez? Bai. Baina hilia nola pintxo zeraman, zakan pixkat nola pose gaina txulito hori, baina Phil Collinsek, Phil Collins nereita da. Totalmente. Bai. Bateria jotzen du, baina nereita da. Eta zuria ez... Mikel, infinitora begiratzen ari da, nik uste ez dakila zein dan, ez Phil Collins, ez Sting. Bi argazki jarrita ez dakit zein dan zein. Baina pentsatzen nahi nintzen, vegetaren entradadetan, tio. Eta oso kurioso da. Zeren, kriston entrada dazka, baina urtia pasatzen dira eta zailo hilea erortzen. Hori da, saia jei, eta hilea erortzen, eta beti berdina daukate gainera. Bueno, beti berdina ere, zeren jartzen zaie urdina, jartzen zaie bueno, baina kortea berdina daukate, ez? Hori bai. Bueno, ez, gero luzatzen zaie.
Hirugarren bertsioan izaten zaio. Bai, hori da. Baina sarrerak bere tokian daude, esan lehete, hila dauka, eta atzeraka, eta bizkar guztian. Bai, normaltasun nahi izten direan, berria berdina daukatea. Santiago segura bezala, ez? Osa, greinak atzatik, eta... Bai. Baina, friki puntua da, gizaki eta saiaren arteko izaki bat baldin baza, Son Gohan bezala, berari luzatzen zaio lehiea. Son Gohanek izatxasun, ez da? Bai. Denok, gero moztu egiten dute, eta... Frikismo baina gaur... Bez, futbolari buruz ez, dragolari buruz ez zer esan zaket. Mikelek esaten du, ez dakit Messi zein dan, eta horrelako gozako zen. Korrekto. Bueno, Mikel, abilizia asko dauzkazu, baina baten bat baukazu, bat ere balio ez duena. Nik? Bai. Wow, nik uste pila bat. Asko dauzkazu, eta egia da, denei, edo ia denei, etekin atera diazula. Gitarra jotzen dakizu, kantatzen dakizu, eta hortaz bizi izan zea. Aktore izan zea, marrasten badakizu, eta horrelako gozak hortan nahi nahi zorentxe. Eta, baina izango duzu baten bat etekinik atera ezin dieza jokezuna, edo ezertarako balio ez duena. Abilezia bereziren bat, inorketzen egin ezin dezakena. Nik uste beti sorte handi izan dudala bizitzan, zer gustatzen danen egin dut, eta horri buruz etekin atera diot, eta lan egin dut. Bizikletan ibiltzen badakizu, adibidez? Bai, badibidez. Orduan, zure kontra zaude? Nire kontra nago, eta gainera oso bizikleta ona daukat, eta ez dut inoiz kandadua kentzen. Hemen trauma bat dago. Hemen trauma bat. Trauma bat ez, 45 urte. Hortxe dago, perfil hortan dago, osea, 40tik aurrea ja, kriston bizikleta erosi, eta... bizikletak baina 10 urte ditu, eta hortxe dago, kandatuta eta erabili gabe. Zure bizikleta orduan, ona izan zen? Ona izan zen, eta, bueno, paseozkoa da, ez da mountain bike-oitako bat... Baina ona izan zen, gu futbolean bezala. Bai. Baina nire asko zait, ibiltzea pila bat, eta mendira joatea, eta korri eta baina zure gatikan, Bai, Korri ikusi zaitut, eta, bueno, gaur jarri dut Estraban, Jose Miel, jarraitu jozue. Hori da, jarraitu jozue Estraban. Alba dezue. Ritmo jarraitu. Lehen Mikel konfesio bat egin dit, eta esan dit, programara zetorrela, fan bezala. Zure, fan bezala, TikToken jarraitzen duen pertsona bakarra zehalako. Jarraitu gaitzazue TikToken, bai Bitapiku, bai Jose Miel, eta nahi zuten guztiak Instagramen ere bai. Eta Mikel ere bai. Mikel Antero... Jarraitu. Dauzkazun bideoak, zintzilik TikToken? Nola dezu izena? Mikel Antero, adibidez? Mikel Antero? Originala. Bai, eske proiektu piat izan ditut, izenarekin eta taldeekin, da azken finean, nire proiektu baldin bada, nire izena joan dadila, ez? Bi hauek bezala. Tero Mikel Antero. Eta, bueno, itzo zer badukaz, nire managerrak esan zian, Instagramen oso ondo, baina TikTok auki behar dezu, eta nik uste non enula mar hori inoiz gaindituko, ez? Ez traparena, eta ez reggaetonena, eta ez TikTokena, eta azkenean beregatik egin nuen, eta aurreneko pertsona azaldu zitzaidana, gomendiotan bere izan zan. Eta ostia, nik iri hartau ez hau zetera, baita. Bueno, influenzia hona dukazu. Baina, nik hil baino lehen, esaldi hori esan nahi dut. Nere managerrak esan zidan, nere managerrak. Bai. Baina, fijatu zera, bai. Bai. Qué fuerte. Nere abokatuak, nere manager. Fijatu zea, managerra esan duena, bai, managerrena flipantea da, baina kakotxak egin ditu, la pixkat, como nere managerrak zergatik. Ez dut kakotxik egin, Ez, baina nindezu horrelako gestu... Ez dut egin. Zergatik, zer dago hor? Traumaren bat daukazu managerrarekin, edo? Ez, nendik inoa, ez. Zatea nahi dia zuen mendikan. Urreko aztea zure managerrak harriko da. Iruditu zait, gestu oso neska maja da, eta gainera, nik, ez gauza da nik korreos taldean, bueno, hortatik bizi ginen, eta oso ondo eraman genuen gure karrera, ez? Hori egin dut, hori. Eta, bueno, nire alaba biukin nuenean, bueno, zuk badakizu, esan nuen, nahiago aita hona izan, musiko txarra baino, eta orduan musika utzi nuen. Eta ze konturatu nahiz, 2008an, berriro bultatu nahi zenean musikara, den aldatuta dagoela. Osea, nik Warner Musicekin egiten nuen lan, eta Sonorama Riberan bi aldiz jodegu, eta Sonoramako Javier Ajenjo zan gure manager eta guzti hori, eta pixkat kontrolatuta neukan, industria esaten dana, ez? Horrere kakotxak egin ditut. Eta de repente, hasi nahi zuen 2008an musikan, eta ez dauka zerrikusirik inondik inora. Eta orduan, elkarrizketa neska honekin ukinun, Gemarekin, Leidirre agentziakoa, eta esan nion, baina, ze hostia, pasada 10 urte hauetan musika munduan. Eta ja, ez dira diskoak saltzen, ez dira diskoak egiten, singleak ateratzen dira, TikTok egin behar dezu, gauza pila bat,
Eta esan ondo ongo litzake laguntza pixka bat edukitzea honi buruz, jendearen gana iristeko. Zirkuito desberdinean ere agian mugitzen zera, edo, bueno, igual korreos Euskal Herritik kanpo mugitzen zen. Hori da. Baina Mikel Antero ez pertsona baizik eta taldea, Mikel Antero taldea, igual gehitu martzaio, Mikel Antero taldea, euskarazko kantuekin ibiliko da, eta Euskal Herri mailan printzipioz, bueno, claro. Gauzat esango izuet, Osea, nei ez zaizkit interesatzen kaldera eta erantzunak, Osea, nik detaiekin egiten Badakizu noiz... Jo, ilusia iten dit, entrevista normal bat egitea. Kazetari izan nuen txikitan, baina... Badakizu noiz jotzen dezun goia, noiz zauden aparretan, zure primean. Ez, jartzen dezunean zure sare sozialetan, abildua, Mikel Antero oficial. Hori da flipatu izatea. Hori da flipatu izatea. Oficial da hori da flipatu izatea. Sare sozialetako ventiladorean. Ere managerrak esan dit, Mikel Antero oficial jarteko. Eta gainera izan zen, nik naukan, abildua Mikel Antero da, nire Instagram pertsonala adibidez, eta niko hain konzept artista naiz eta marrazkilaria, eta, bueno, bideojokotan gauzak diseinatzen pasatzen dute eguna, oso divertigarria, eta berak esan zian, behar dezu, beste kontu bat. Kontu bat, baina musikarekin, ez uztartzeko bi gauzak. Eta sonon, bale, eta berak esan zian, Mikel Antero oficial edo tal, eta zen, no. Eta orduan, musikala da Mikel.antero, eta ez da Mikel Antero. Normala. Mikel Antero taldea, gustatzen Mikel Antero taldea da trikititxa talde bat edo, ez? Osea, Kexelin taldea. Mikel eta Antero, ez? Mikel eta Antero. Mikel eta Antero tarrak. Ez, baina ofizial hori da, zuri nik uste garrantzi gehiagi ematea. Nola ofizial. Besteak zer dira. Ez, fansek egiten zutenak, eta hola. Ostia, pasada tori. Ez da lapurtu hau. Hau da benetakoa. Ez dakize bat kontu dauden ere izenean, baina hau da ofizial. Zue biek aserretzen zatenean, que os llegara. Cuando toques el techo. Baina aserretu geha pila bat aldiz. Hori, baina bate jartzen badu, bate jarri bardu, iriarte ofizial, eta beste puteatu. Hori da. Bueno, Jose Miguel Itañako jarriko dut, eta ya está. Bueno, baina nik arazo daukaz, Eñearekin... Ez du barkatu esatea, baina Ñako eta Jose Miel hori bai dela trikitixa taldea. Bai, Ñako eta Jose Miel oficial taldea. Nik ingo nuke. Oin faltatzegu trikitixa eta panderoa eta kantatzen jakitea. Bueno, baino Euskal Estenan tartetxo bat egongo da guretzako, zeren Pancho eta Peio erretiratu ingo dira, ezta? Hemendikan urte betera. Tartetxo bat behar dugu. Ez barkatu, Mikelek bezala, hemendikan urte betera. Urte betera, kakotxekin, bai. Bueno, baitzein Peio reparazekin eta ustea bera bere Instagrama. Korista bezala edo junget, ezken nik txandaltxuria baukat. Vale. Ez txandaltxuria ez daukat, hoi bai dala flipatuarena, osea... Batez ere ez da funtzionala, txuria asko zikintzen dela. Mesedez. Txandal txuria, Peio reparazez aparte, zeinik daukat txandal txuri bat etxean. Bueno, Madurok bat zeukan txandala, ez? Bera, Maduro, oficial. Maduro oficial. Eta Peio reparazez. Ez, baina Peio hori oso ondo geratzen zaio, dena. Sekulako pertsa daukalako. Hori zen barra dago. Maduro hori mainan, hobeto. Eta Maduro tipo altua da. Baina Peiok daukan pertsa, ojo. Aizu, Mikel, eta zu nola jaztezea? Esanet, txandala ez dakit jazte dezun edo ez, baina zu nola hastentzea jazten, behin, ez dakit dutxatzen zean egunero, edo ez, edo bi egunetik behin, edo hilabeten behin, baina esanet... Dutxatzen zean egun hortan? Baina, jazteko ordua iristen danean, mundikan hastentzea. Da pasada ze da, galderik entontoena, baina era berean, garrantzitsuena ez dut inoiz hortaz pentsatu. Oso kuriosoa da. Galdera bat egitea. Ez daukazu sistematizatuta? Behar bada beti berdin. Pentsatu inbarko nuke. Ze jartzen dut lehen da bizi? Kaltzontzilloak. Onda zidan. Kaltzontzilloak. Bueno, mirarik ere esan zuen, hor galtzerdiak eta kuleroak hor tartean lehenengo ibardana da, txakatxau. Ez, de hecho nik uste galtzerdiak azkenekoa jartzen dut. Benetan? Galtzaren ondoren nik uste. Hippie. Osa, oinutxik zoaz, ez? Ez que ni etxean oinutxik ibiltzen ez beti. Txikitzatik, bai. Nire bai, baino jazten naizenean da kalea juteko. Orduan, jantziten naiz. Ja, baina, bueno, baina zapata jarri baino lehenago gartzen ditut. Eskerik etxeko arropak endu eta jantziten naiz. Baina, etxeko, osa, adibidez, pijama edo denen delakoa kentzen dut, eta lehen bizik altzontzillo gartzen ditut, gero kamiseta, nik uste beti, gainea. Aber meto bat daukadan eta ez dut inor hortaz pentsatu. Gero galtzerdiak eta zapatak, noski. Baina, galtzak simurten diala bakizu, ez? Nola? Hola, geisten batzea, galtzerdia gaztea, simurtu iten dia. Eta ze?
Bueno, takit. A ver, hemen, elegantzia. Mister elegante. Bai etiketa, Iriarte? A ver, galtzak ximurtu egiten direla, hori da zure preokupazioa benetan. Hombre, bai. Galtzak ximurtzea, zuk plantxatzen dezu etxean, azteko? Pilo bat. Nire etxean ez dago plantxari. Baina, Mikel, eta galtzerdiak zutik jartzen baituzu? Ezin da. Zuk ez gaitu zezagutzen. Hori ezin da. Nik gaur adibidez zutik jarri ditut, horregatik esan dut. Bai, kapazazea. Hombre, claro. Eta lesio hori gabe? Ez dago. Bai. De hecho, gaur atera naiz, karo. Galtzerdiak zutik? Bai, galtzerdiak. Imposible. Hori ezin da egin. Bai. Bueno, 40 urtetatik gaineko gaur dauzkat, dragoi bolaren galtzerdia, beira. Ojo. Gustituzu? Bai, iratxo ordokaren simbolara eta guzti. Zuk ere, bai, Iñaki. Eta nik? Bai, dragoi bolaren galtzerdiak dauzkagu. 55 urte, zuk zenbat? Dios, 57. Toma ya, oida. 53 eta bitu. Galtzerdi grisak, bai, zure kotxearen kolorekoak. Hori da. Oi, tristura. Hasiko naiz kalkulatzen, abertzen gastatzen du nire kotxiak. Nera nahiari ez deitu. Ez. Kotxea saltzeko esango izu. Ez dela flipatu kotxe bat erosiko dezu, eta ez da plana. Bueno, jarraitu, denbora aurrera dijoa, eta hola, jigaja, hasia, galdera serioak egiten hasia, eta hor, denbora piloa galdu dugu, egia da. Aurrera jumbar dugu. Azteko, gaiari helduta, bizikletak, mirari, goatu geha zutaz, bizikleta ze gai dago. Zuk utzi behar diazu gai bat urrengo pikuari, urrengo gonbidatuari, orduan, nahi baldin badezu, zuk nola marrastu egiten dezun, eta papera utziko dizugu, eta hor dauzkazu tresnak, eta nahi baldin badezu, hitz egiten dezun bitartean, gaina zuk, marrasten dezun horitakoa zea? Koatzezea lehen telefonoak zeudenian ariarekin. Eta ondoan libretatxo bat zegoen. Bai. Eta bazegoen jende bat, ama akadibia egiten zitu, horrelako borobila batzuk, eta zagitzer, eta zuk marratzen zenun? Ez, telefonan libretoan ez, baino, institutuan neonean, gotzen zanoak genukan separadora egin euskan, gaientzako, berdeak zian, hola berde argiak, eta kartoi horietan, marrazten nuen pila bat. Eta ikaragarria izan ze, niri historia dibidez asko gustatzen zait, eta historiako separadora zon garbi. Baina matematikakoa, zan pasada bat, eta ikuko nituen 16 urte, eta egin nuen, dragoi bat, bakizu zer den grifo bat, mitologikoki, dala lehoi bat bezala, baino... Bai. Bueno, da lehoi gorputza dauka, eta burua dauka zearena, arrano batena. Torozan, grifo bat, dragoi baten aurka, urrezko txamponen mendi baten gainean. Baina dena zeon detailatuta ez dakizu nola. Osea, luma bakoitza eta txampon bakoitza. Eta hori izan, este tío no aprende una puta mierda matematiketan. Nik egin nituen, muñekito batzokola, borobila eta lau makil txokin, eta horrela, zuk egin zenun, estena mitologiko bat... Bai, nion kasorik egiten, Simon, barkatu hemendik. Osea, nion kasorik egiten. Benetorri izan eta santzian, zure erruagatikan, bronkak ikitzitut nire emaztearekin. Matematikako maixuak, eta nik zaten zergatik, da karo, bere emaztea zen lenguajekoa, gaztelaniakoa. Eta nire literatura eta irakurtzea beti denik asko gustatu zait, eta idazteare, bai. Eta oran, klaro, isiarri egiten izkion, sekulako prosa eta poesia, eta seguelako lanak, eta besteari, eta batek zentzun, este es un puto inútil, eta bestea, ke ba, si se le ocurra, ke ba. Orduan, bronkak zuden etxean, bata zu defendatzen eta bestea zu atakatzen. Bueno, Simonentzako nintzen inutil bat, absolutamente, baina arrazoi guztia zaukan, hori pentsatzeko, eta mazteak defendatu egiten ninduen. Mikel Anteroren bi aurpegiak ezautzen zituzten, baina bat bakoitzak, ez? Eta bronkak zuden zure... Bai, la única esaten zian, solo discuto por tu culpa, esaten zian. Bueno, a ver... Beste zeroketo itzeiteko, ez? Bueno, igual ez dago, gaizki, igual horrekin ere... ez dakit, ez da bai da serioak ekiditu, zuri esker. Ez? Esan agian, igual bronka bat atea liteke, hor, oia ez dezulako egin, edo ez dezulako fregatu tal, baina Mikel Anteron gaia ateatzen da etxean, Mikel Antero, oi inutila, eta eso es tipo jatorra eta hortxe. Gaina askotan, osea, nik Simonekin neukan, ez dakit, ondikan jarretzen, igual ja ez da gurri artean ez dakit, baina baldin badago barkatu. Eta askotan, goatzen nineola institutuko futbol zelaian gitarra jotzen. Futbol zelaian gitarra jotzen. Eta entzuten un goiko lehio irekitzen, biretzen gora, eta Simon zan, Antero,
ke? Eta izaten, no! Alde jo itxi, eta hori izan gure konversazioa dakarra. Osan do. Bai. Eta gero etxe iritsi, kabrauta, inutila, eta gitarritas. Zengo honek gitarrakin. Gitarrakin asko ligatzen da, Mikel? Edo mito bada? Nik ez dut ligatu inoiz. Osea, gitarrakin eta gitarra gabe. Osea, baina nik ez dut uste lagundu ditanik egia esan. Ja, eske gitarrarekin horre marra fina dago, Marra fin badago. Flipauta, hombre. El pesadito de la guitarra, Bai, eske pesadito de la guitarra asko jotzen dezunean. Osea, gelditzen jakin egin behar da, ez? Igual, abestitxo bat, bira, jotzezu abesti bat, eta esatezu, nola jotzezu, ja, bueno, eta utzi, eta igual hori da puntua. Ja, baina oso desberdina da zu, etxe batean baldin bazaude eta gitarra bat baldin badago. Eta lagun artean zaude eta gitarra hori hartzen dezu, afinatzezu eta jotzezu zerbait, bueno, esatezu, hostia. Eta ja. Baina zuk eramaten badezu gitarra. Gaixo Gabon gitarrarekin. Hori da asuntoa. Ostras, baina horri intentzioak ikusten dira. Korrekto. Baina bezperan juntzaitezke gitarra ustea, adibidez. Hori metodo hona izango litzak, Ui, beira. Ara, gitarra bat dago eta. Mikel Antero jartzen du, oficial. Eta soinu proba eginda dago, atzotik. Etxe baten. Bai. Oi, gitarrarena, Claro, eske intentzio guztiarekin zoaz. Ja ez da bakarrikan, aurkitzen dezula, baizik eta, ze intentzio dauka gitarrarekin festa batera di joana? Bueno, bere egoa puztu. Bai, makillatuta zoaz, ja pentsatuta. Azken finean da hori, pues, convertirse en el centro de atención, esaten dana, ez? Pizka bat. Hori diria nire kartak, eta hori jokatu behar dut. Bai, baina, jode, disimulu gutxikin. Bueno, zuk ez dezu eraman, ez? Normalian ez. Gaina, ni oso lotxatia naiz. Zuk ez dautza diazu. Oso lotxatia naiz. Nik ezingo nuke jarri festa baten erdean gitarra jotzen behiratu niri ez. Oso lotxatia naiz horre. Eta ukelelearekin ligatzen da? Ukeleleak maite ditut txirrindulak bezen beste. Osea, tipo bat. Hola, ukelelea bizkarrean daukala, bizikletan, biderdian, ezin pasa, zurek flipauko txarekin, ezin pasa, gainetik pasako zinak igual, ez? Bueno, neri berzet, oso pazientea naiz, eta gainean nire kotxeak ez du emititzen inolako CO2-ik, osea, que itxuko nuke. Ojo, zaratarik ez dara, orduan, bera konturatu gabe gainetik pasatzen. Hori egia da. Badago jolas bat ez, dala dikotomia bat, trena... Hori marraztu behar nuen. Tren bat? Tren bat dijoa trenbide batetik, eta kontua da desbideratzen dezun edo ez, eta igual dago pertsona bat eta 3 pertsona. Kasu hortan oso argidakazu, pertsona bakarra hil behar duela. Ez? Igual dago ume bat eta 2 agure, eta esatezu, eske... Gero badaude psikopata batzuk egiten dutena da 2 trenbideak lotu, eta hola zirkularra egin. Baina, jarriko bagenizu dilema hortan, hori egiten eri, eta ze zapalduko zenuke txirrindularia. Ez txirrindua, edo ukelelea. Ez pertsonak baizik eta objektua. Bakarrikan objektua? Berdintzait. Eta pertsonak baldin badaude... Ez nik uste txirrinda lehenago. Bai. Eta pertsona baldin badaude, da txirrindulari bat eta ukelelea jotzen duen bat? Biak. Trena zatituko zenuke, 2 aldetatik joteko. Joan nikotza, alde batetik, marcha atrás, eta gero berriz. Bueno, gustatzen zait, ez dago, aixi. Guazen, jokutxo txiki bat daukagu, ez daukagu demora gehiagirik? Tio, zen motza gintzaidan dena. A ber, 7-8 minutu geldituko dira, horrelako zerbait, ez dakit, berandu eman diot zea demorari, orduan ez dakit. Berandu? Bai, berandu eman diot, eta ez dakit zenbat daramakikun, ez dakit, joar, nola gabiltza, bueno, 7-8 gelditzen zaizkigu. Eskerrik asko joar teknikaria, ze jatorra, ze pazientzia. You are the best. Bai. Hori, ez ez zuten inoiz esan? Macho. Norbaitek esan dio, fijo. Ez dizute lehenengo aldia, benetan? Zindu txinutxi. Ez dakigu inglesez guk. Bai, karri bar dugu, karteltxo bat egin bar dugu, you are the best. You are the best, bai, venga. Minutu txoabuetan, joku batzu dauzkagu, aukera di bar duzu, ordenean jarriko ditugu bizikletan zein, bai? Venga, ordenean jarri behar dituzu. Vale, a ver, gero ingo detago. Txoin, kantariak kendu egingo ditugu, ala mantendu. Zeintzuk jarriko dituzu? Hola ezagutuko ditu, ez? Kantariak behintzat ezagutuko ditu. Hori bai. Kirolari bat jartzen badugu, igual ez dakit zein dan, ere? Badakin hor da, baina ez dakit. Etzea trebitzen, Mikel Goñiki, venga. Venga, beste bat jarriko dugu, venga, bota. Hau bakitxo zein dan, ez da? Hombre.
A ber, ordenen jarri beharko zen dituzke, bizikletan gehien dabiltzanak edo zuk uste dezunak gehien ibiltzen dianak. Edo bilagoa dianak edo... Bai, kaballito bat bizikletan zeinek daki egiten. Kaballitoa, zeinek egingo luken eta zeinek ez luken egingo, eskala hortan. Jo, nik urdangarin ikusten dut superratope de txirrindolari. Super BMX ikusten dut nik, Bai, nik bai. BMX, bai. Nik ikusten un pixka domingero... Bueno, nik mountain bikearekin ikusten dut hor mendian zehar. Bai, atope ikusten dut. Bai. Baina nankak depilatuta edo hilekin? Hilekin. Mountain bikean ze hori dago, osea, bietatik daude, errepidian ez, baina mendian baude batzuk, holakostan 80etako futbolistak emate dutenak, eta beste batzuk depilatuta, osea, Mikel Urdangarin hilekin. Nik uste baietz, osea, bai, bizikleta baino mendi bizikletarekin. Mendi bizikleta. Amunarrez ikusten dut ere bai atope, baina ja rutakoekin, ja, ez, oso txirrundulari... Hau da, amaiketakoa igandean egiteko aitzakiarekin, ez? Ateatzen diran horiek. Ba, ez pentsa, nik oso kompetitibo ikusten dut, Bai, atope ikusten dut, baina bokadillo eramaten dutena gola atzekaldean jarrita. Baina ukondoak ateratzen inorkez pasatzeko eta horrela? Baina goltzeko bostetan esnatuta, eta berri, osea, itzultzen datxera jendo hendikan altxatu ez danean. Eta, egin ditut 40 kilometro, eta, hobetu den marka, eta igonez txindogira, eta horra ikusten dut. Estraba behiratuko da erkika monar. Bai, bilatuko dugu. Gero... Izaro eta Eñaute Lorrieta geltzen dira, Ez dakit, Eñaute Lorrietak hankak depilatzen ditu fijo, baino? Bizikleta... Tapular ere bai. Bizikletagatik edo... Eta Izaro... Nik Izaro ikusten dut, bizikleta, baina igual ondartzatik buelta bat ematen, ez, igual ukelelea bizkarran daukala gutxiago pixatzen duela. Ukelelea jotzen Izarok? Ez dakit. Ez imaginatzen ari. Disgusto ematen diazu, Ez dakit. Asko gustatzen zain eri Izaro, disgusto handia ematen diazu. Elorrietaren hanka depilatuak imaginatu ditugu, baina ez dakago ideiarik ere. Igual ekarri marko dugu galdetzeko, baina, Izaro Elorrieta... Elorrieta dago hain bere proiektuarekin nik uste oso liatuta, eta Izarok nik uste behar duela bere tartea bizikletan ibiltzeko, pixka bat deskongestionatzeko pixka bat. Petatzen da bilera bai Izaro, osea, nik horrela utziko nuke. Ojo, Kike Amonarriz bigarren berriz, aurrekoan Orion gau pasa bat egiteko aukera gehien zeukana bigarren gelditu zen, ere? Kike? Bai. Hor, Kike atope dago guztiarekin, orokorrean egiten duen guztiarekin. Kirola ere, osea, parranda ere kirola da, Kike, bai, gazte ikuste dugu, Bueno, gazte forman. Kike da Euskal Herriko totem bat. Bai. Kike, nahi zunean etorri. Bueno, nahi zunean edo... Alde zunean. Bai. Biziketarekin etorri momentu batien. Bueno, orduan, urrengo gonbidatuari jarriko diozu gaia, jarri diozu, edo... Bueno, marrazten ari naiz, bidegurutze bat egin dut tren batena, eta... Zer jarriko diozu, bertan? Claro, hori da asuntoa. Orduan, hemen jarri behar diot... Igual, ez genuke ikusi behar, ez? Ai, egia da, sorpresa da. Teorian, guretzako ere... Bale, ez dugu jakin nahi, guk bitartean ez dugu iratzen, eta baloak etuko dugu pixka programan. Bueno, rotuladoreak ere badauzkazu, koloretakoak, eta nahi dezuna zure movida bitartean, bueno, promozioa behar dugu, zerrena. Programan, TikToka badaukagu? Bai, bitapiku, @bitapiku. Edo horrelako bat. Instagramen ere, bitapiku edo horrelako horren bat, eta... Xen edo Twitterren edo baitare, bitapiku edo horrelako zerbait. Ez, bitapiku da guztietan eta Instagramen bitapiku.naiz. Wow, bueno, ya está, ya. Netzako informazio gehiagia gian, Bueno, bilatu zazu eta... Eta Mikel Antero eta Mikel.antero ere bai. Mikel.antero oficial. Edo... Abildua, Mikel Antero pertsonala, eta hor ikusiko zuen, bere flipatu gauzak egiten, bere flipatu kotxarekin, eta gitarrarekin festetan sartzen. Segurako guztua hona tortzea, hona torri flipatu ditu, eta... Bueno, berez, bueltatu inbarko, disko ateratzen dezunean, oain grabatzen etxeatea, hasi horrendik, orduan, Ez, grabatzen dugu, apirilean grabatuko dugu, eta gero masterizatzen eta hori maiatza, nik uste udararako ikiko dugula. Eta gaina fetxaren bat eman digute ja. Jotzeko. Bagian, ordurako igual guk daukagun arrakastaren arabera ere, agian hau bete ezakegu, agian bota gaituzte, ere posible. Zaineteke arrakasta dukitzea edo arrastaka ibiltzea, ez? Bai, arrastaka ez baldin magabiltza, deituko dizuegu Mikel Antero taldeari.
Zenbat zeate, Aurkiak eta prestatzeko, Lau, ja. Lau. Jende asko, Ez, baino... Jende asko pertsona gutxi. Zerketan itorriko gara akustikoren batean, bi gitarra eta hotxa hori zezer egingo dugu. Eta, bateria ez da sartuko, baina igual kubo txoren bat, edo kubo bat eta platertxo bat, ekarriko dugu, edo horrakoren bat. Bai, programa bereziren bat egingo dugu. Igual, urte hurrena iristen danean, edo... Edo amargarrenean, edo bost egiten ditugunean. Itzakiren bat bilatuko dugu galatxo bat, edo programa bereziren bat edo egiteko, eta, igual... Zuzenikoa, inkluso, egin genezake. Ez da pentsatura, ez digute utziko, eta nuke nahi. Onain eritxe, ez dakite asko gehiago daukagun kontatzeko. Opari bat daukagu, Mikelentzako, opari berezi bat daukagu, pikupak deitzen diogu. Pikupak? Pikupak. Oparitzen ditugu bi piku eta piku. Gozea genuen eta pikua jandegu. Bi bakarrikan daude? Bita piku egoten dira, bita erdi, bita iru laurde. Zemat dago? Bi daude, bi piku. Pakailina da pasada bat, Bai, ez da? Da, ikaragarria. Irratian entzuten duzu ere, ikusi bideoan ere, merezi du. Bai, da, bueno. Izugarria, bai. La casa por la ventana esaten da, Bai. Oso ondo. Itzi gabe gelditu naiz emozionatuta. Pikuak usatzen ezkizu, Mikel? Ez. Vale. Jaldituzu inoiz? Bai. Etzai tekstura gustatzen. Zaporea bai, baina tekstura, pixka bat. Kokoa bezala, igual. Koko gustatzen zait. Baina pikuak ez. Ez, meloko toiak ez gustatzen. Baina albarikokeak bai. Mira, proposamena. Galderatxo bat egingo diot, eta honekin, bere erantzunarekin juningo gara, seguro hona gaitxik irudituko zaigulako. Mikel, ze hor dutan afaltzen da zure etxean? Behatzitan. Berandu. Baina ze hor duk dira, oiek ezin da. Honekin bukatu dago, eskerrik asko Mikel Antero. Urrengo astean, berriz beste pertsona batekin, sorpresa egingo dugu. Behatzitan, benetan? Behatzitan, bai. Eskerrik asko, Mikel, eta eskerrik asko. Zoaz pikuekin. Gira bitze politak.